Sailean doktorea, galderen denbora konsumitu egin dugu, baina airean galdera bat gelditu da, ea berrikuntzarik ote dagoen. Esperamos unos segundos para readecuar. Segundo batzuk itxengo ditugu aretoa txukuntzeko. Eskerrik asko, beraz, ez zoragarria izan da. Oso ondo justifikatuta egonda denboraren erabilera, ponentzia magistrala izan da. Benetako aldaketa batek, espero unos segundos para que podamos... Artetxo bat itxengo dut. Movimiento. Itzen mugimendua da. Jakina da benetako aldaketa batek, genero desberdintasuna oinarri duen egitura sozial eta kulturala aldatzea dakarrela. Errotik, oraintxe bertan komentatzen ari ginen. Pentsatzen dugunetik gure sinismenetara eta gure eguneroko ekintzetara, jakina. Gizarte osoa zeharkatzen duten politikak behar ditugu eta ezarpen behar hori ahalik eta lehen egin behar da. Gauza batzuk ja ari gara egiten, baina besteak oraindik egiteke daude. Azkenean emakumeek zientzian eta teknologian gutxiespena eta ordezkaritza eskasa agerikoa da. Y como hemos comentado antes, en la cuarta... Eta lehen komentatu dugun bezala, emakumearen laugarren mundu konferentzian, Beijingen 1995 egindakoan, historikoa izan zen berdintasunaren aldeko borrokan eta bi estrategia global nagusi ezarri ziren. Batetik emakumeen eta nesken alduntzea eta bestetik genero ikuspegia bizitzaren esparru guztietan sartzea. 2023ko datuek errealitate desberdina islatzen dute. Eta Europan lehen komentatu da emakumeak neurri handi batean gutxiegi ordezkatuta daude sortzaileen enpresen barruko lidergo postuen eta inbertitzaileen artean. Europako biztanleria osoan 1,51 emakumeak osatzen dugu, baina startupen sortzaileen 14,8 baino ez dira emakumeak. Gainera aurriritzi handia dugu finantza laguntza jaso behar dugunean. Espainian ikertzaileak handituz doaz eta 152 izatera iritsi da zoragarria, baina enpresa sektorean 131 besterik ez gara. Eta Euskadin, bikaintasun poloa den honetan, gazten artean aditu eginda STEM karrera profesionalen hautapena, guztizkoren 130 iritsiz, baina emakumeak 1,7,9 baino ez dira. Baina non daude resistentziak hau benetan bermatzeko. Etorkizuna gurea ere izan dadin bermatzeko. Zein politikataro ezartzen dira Europa estatu eta Euskadi mailan honi laguntzeko. Tira ba, datorren mai inguruan, emakumeen eta gizonen berdintasuna zientzia eta teknologiari buruzko arau eta politiketan, Europan estatuan eta autonomia erkidegoan titulupean, guzti honi erantzuna emango diote. Pilar Kaltzada, kazetari aparta dugu gurekin, Linkin Ideasen komunikazio estrategikoaren aholkularia. Pilar, zurea da hitza. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Egunon guztioi, eskerrik asko eta beste zer baino lehen mila esker, aukera honengatik. Kongresu honetan parte hartzeko aukerarengatik eta bereiziki mai honetan irizpide luzeko begirada bat eskatu zaie parte hartzaileei eta aleginduko gara, zuen laguntzarekin irizpide luzeko begirada horretatik ikaspenak, pistak gutxienez ateratzen. Decía que muy agradecida por... Ari nintzen bezala eskerrik asko biltzar honetan egotera gonbidatu nahi zuelako, mila esker antolakuntzan aritu zareten guztioi, dudari gabe beharrezkoak izateaz gainera presazkoa da bi baldintza horiek bat egitea. Eta hau da okazio paregabea. Hurrengo mailan espero dugu ulertzea, ikuspegi panoramikoa bat egitea. Ze legeriaten arauditik askotan gehiegi espero izaten dugu, baina ez dago zalantzari funtsezkoak direla ere bai. Ezarri izateko jolas esparruan. Batzuetan uste dugu nahikoa dela aldatzeko, baina badakigu politika publiko guzti eskatu diezaiek egulez bakarrik errealitatea kudeatzeko, baizik eta baita ere etorkizun hobea eraikitzeko. Eta eskuartean dugun auziari dagokionez uste du funtsezkoa dela ikuspegi hau izatea. Luxu handia da, plazer handia da,
hemen hainbat ahots, lehen biolin jotzaileak izatea azaltzeko zein den egoera hiru geruza horietan, hiru konpetentzia geruza horietan, Europari begiratuko diogu, baita ere Espainiari eta Euskadiri. Eta gainera egingo dugu autorizatuerekin, eta espero dut ere izango dugula aukera ez bakarrik beren aurkezpenak izateko. 12 minutukoak izango direla aurreratzen dizuet, eta gero gainera aukera izango dugu hitz egiteko eta espazioa partekatzeko nahi baldin baduzue zuekin guztiokin. Miramar Jauregiko areto honetatik, eta baita ere ikusirik ze galderak egin nahi dizkigu zuen streaming katearen bitartez gure kideek jasoko dituztenak. Eta behin sarrera hauek guztiak egin ondoren, agertokian hartuko ditugu gure hizlari nagusiak. Han Pepin, aurrera, txalo bat, eskerrik asko. Silvia Rueda, emakumeen eta zientziaren unitateko zuzendaria Zientzia eta Berrikuntzaren Ministerioan. Cristina Uriarte, Zientzia, Teknologia eta Berrikuntzarako komisionatua. Bai. Voy a colocar aquí nuestras cosas. Hemen jarriko ditut gure gauzak, eta hasiko gara elkarrizketarekin. Esaten ari nintzen bezala, guk ditugun arauek antolatu egiten dute joko zelaia. Eta hauek dira, edo izan daitezke tresnak eraldaketa bultzatzeko. Eta behar bada ikuspegi hori da interesatzen zaiguna. La cuarta persona que está interviniendo y no lo sabemos. Bada norbait da bilorretaz gakigun norden, norbaitari da parte hartzen. Ni naiz, lasai berehala konponduko da. O si no, nos acercan un micro de... Beste laskuko mikrofono batekin konponduko dugu, baina ez dugu minutuak ola kontsumituko besterik gabe, gero falta motako ditugu. Helburua da 3 dimentsio handik hauek kokatzea. Eta horretarako eskatuko dizuet, bai, ni nintzen orduan, eskatuko dizuet, mesedez, nola bakoitzaren ekarpenak bateratzeko 12 minutu horretan, nik adieraziko dizuen ez bukatzen den denbora, eta gero elkarrezketa denbora bat izan dezagun, ulertzeko politikatik, arauetatik nola lagun diezakegun eraldaketan. Esan digute sakona izan behar duela, sistemikoa larri aldiz premiaz egin behar dela eta arriskua kontuan hartuz. Ez da gutxi. Labur aurkeztuko dizuet zeintzuk diren hizlariak. Hau da, gure lehen panelista, Han Pepin, genero sektoreko taldearen arduraduna, Europako Batzordearen ikerketa eta berrikuntzako zuzendaritza nagusiko demokrazia eta balioen Europarren unitatean. Gaur egun, genero sektorea zuzentzen du, lan honetan hasi zen duela 6 urte, arduradun gisa, berdintasun politikak bultzatzeko Europako ikerketa arloan, ikerketa eta berrikuntza programa markoan, Horizonte Europaren barruan. Bere ibilbide zientifikoa oso zabala da. Izan ere, nire datuak ez badaude oker, une honetan baimena du zerbitzu publiko honetaz arduratzeko, eszedentzian dago, Frantziako ikerketa zientifikoko zentro nazionaleko ikerketa zuzendari gisa, horretan izan zen 2012-tik 2017 zentroan genero berdintasunaren politika arduratzen den Mission pour la Place de Femme CNRS unitate estrategikoa zuzendu zuen. Beraz, esperientzia pertsonal eta profesional oso zabala arlo honetan. Atsegin handia, han zu hemen egoteaz, nahi duzunean hitza duzu. Eskerrik asko. Egunon, eta orain ingelesera pasatuko naiz. Ez dakit, ez besterik esaten, ez gaztelaniaz eta ez euskeraz. Beraz ingelesez hitz egingo dut. Aurkezpen zoragarri honen ondoren gai nagusiak aurkeztuko ditut genero berdintasunaren inguruan ikerketan, berrikuntzan eta goi mailako
ikaskuntza. Europako politiken berri emango dut arlo hauetan. Eta gainera saiatuko naiz bizkor pasatzen diapositiba hauetatik. Batzordearen kasuan, hau oso berria da. Inertzia asko sortu da Ursula von der Leyenen presidentetzan. Berdintasun komisionatu bat sortu baitzen, eta lehen aldiz Europar Batasunean. Eta gainera lantalde bat jarri zuen martxan berdintasun arloan, non zuzendaritzan nagusi guztiek lan egingo zuten zentzu honetan. Hau da genero berdintasunaren arloan hain zuzen ere. Eta komisario berri bat dugu, Elisa Novanova, Maria Gabrielen ordez, eta Maria Gabrielek asko lan egin du genero berdintasunean. Denbora askoan, jadanik esan dudan bezala. Hasiera bertatik, Ursula von der Leyenek lortzeko berdintasun bat. Lehenengo estrategia izan zen berdintasunerakoa, eta dokumentu horretan ikerketan egintzen azterketa funtsezkoa izan zen zentzu horretan. Eta gainera aipatu zen aukera bat zegoela genero berdintasuneko plan bat eskatzeko pertsona desberdinen aurrean eskariak egiten zituztenen artean. Gainera hainbat finantzak eta partidak zeuden genero arlotarako, eta baita ere ikerketa egiteko intersekzionalitate arloan. Horrez gero 5 estrategia gehiago hartu ditugu gure gain, estrategia bat dugu genero indarkeriaren kontra lantzeko, emakumeen kontrako indarkerian, une honetan aztertzen ari dena parlamentuan eta baita ere kontseiluan. Beraz, lorpen handiak lortu dira. Baina marko genero eta berdintasuna bultzatzeko ikerketa arloan, hori da ikerketa Europar arloa, EERA. Eta 2012 aurrera, lehentasun bat izan da, bultzatzea genero ikuspegia eta genero berdintasuna ikerketa arloan. Ezarri egin dira 3 helburu, lehenik eta behin genero berdintasuna karrera guztietan, maila guztietan, genero oreka egokia erabakiak hartzeko eta postu desberdinetan, eta baita ere genero dimentsioaren integrazioa ikerketan eta berrikuntzan. Hau da, edukian eta berrikuntzan. Hau da, eraman egin behar da sexu azterketa eta genero azterketa bat landuko diren gai guztietan. Eta hori egiteko, edo nola egin jakiteko, ikuspegi sistemiko bat behar da. Eta hainbat aldaketa egiturazko ezarri eta erakundezkoak 3 maila desberdinetan, estatukideen artean eta herrialde elkartuen artean. Ondorio batzuk hartu ditu kontseiluak genero berdintasuna hobetzeko Europako ikerketa esparruan. Erabili den tresna nagusietako bat izan da genero berdintasuna maila nazionalean, eta gero ere stakeholderekin lan egiten da, interesdun taldeekin. Organizazio erakunde bakoitzak eskatzen zaie berdintasun plan bat egiteko, eta 3. maila Europako batzordearena da. Non eman egiten dira hainbat finantzak eta iturri, eta baita ere eskatu egiten du bere kolaboratzaile ezar dezaten genero berdintasun planak. Hau da, 2020 horizonte programaren barruan indartu eginda ze babes ematen zaien beti ere genero berdintasun planak hobetu alizateko Europar Batasunean ikerketa arloan. Baita ere, hainbat pauta eman diran ikusteko nola egin behar diren plan hauek. Azken 10 urteetan,
asko eginda aurrera, eta 2021 neurri sorta berri bat hartu zuen kontseiluak. Hor, itun bat sortu zen ikerketa eta berrikuntzarako Europan, gai nagusitzat du genero berdintasuna, eta baita ere agenda politiko bat dugu Europako ikerketa espaziorako 2022-tik 2024, asmoa da emaitza ukigarriak sortzea eta hainbat ekintza ditu bere baitan, eta horietako ekintza bada genero berdintasuna sustatzea eta baita ere inklusibitatea, beti ere Ljubljanako adierazpena kontutan hartuz. Gero azalduko dut zertan datzan neurri hauek eta zeintzuk diren emaitza ukigarriak. 4 emaitza daude. Lehenik eta behin koordinatu nahi ditugu ondo politikak. Eta horrela ikuspegi inklusibo bat izateko. Hau da, genero berdintasuna bultzatzeko Europar Batasunean. Hau da, intersekzionalitatearen gainean lan egin behar dugu. Kontutan hartu behar dugu arrazaren jatorria, sexu orientazioa eta abar. Eta 2 helburu gehiago daude oso espezifikoak direnak. Hau da, estrategia bat bultzatu behar dugu genero indarkeriari aurre egiteko, eta baita ere integratu egin behar ditugu genero gaiak ikerketaren edukian. Hau guztia sartu ahal izateko, gobernantza egitura berriak era forum du izena, hau da Europako ikerketa espazioaren barruan, azpi talde bat sortu da ekintza hau aurrera eramateko 5. ekintza. Hori guztia martxoan hasi zen martxan. Bueno, bizkor xamar noa, ez dakit oso ondo erabiltzen dakidan, ea lortzen dudan. 22 estatukide daude, Espainia barne, eta denek esan dute, ekintza hori ezarri egin behar ezarriko dutela, konpromiso hori hartu dute bere gain, 3 herrialde elkartu daude, eta 14 organizazio ditugu alderdi interesatuak edo stakeholderrak horrela deitzen zaie. 5 kategoria desberdin dituzte. Hementxe daude pantailan. Hau da, lehen aldiz, alderdi interesdun guztiak ditugu, eta organizazioak ere, finantzaketa ematen dutenak eta modu bateratuan lan egiten ari direnak. Hori 5. ekintzarako, baina badira beste ekintza batzuk. Sinergia oso garrantzitsuak dituztenak 5. ekintzarekin. Adibidez, 3 ekintza, aurrera egin nahi duena ikerketaren ebaluazio sistemaren berrikuntza. Jakingo duzuen bezala, 10 printzipio nagusi daude. Erakunde hauek ebaluatzeko, ikerketa ebaluatzeko, eta 10. printzipioak zerikusia du genero berdintasuna ziurtatzearekin. Gero 4. ekintza dugu, sustatu nahi du ikerketen karrera erakargarri eta jasangarriak beti ere ezarri egiten den markoaren barruan. Hau da, karta berri bada ikertzaile guztientzat. Lehen bazegoen marko edo karta aurreko bat, hau da, erakunde batek lor dezake label jakin bat, hainbat ekintza eginez. Baina gaur egun karta berri bat dugu, berriztu berri bat dugu ikertzaileentzat. Eta ikertzaileentzat dira, enplegatzaileentzat, sustatzaileentzat, politikarientzat, politikagileentzat, eta badaude printzipio askoz ere eguneratuagoak zerikusia dutena genero berdintasunarekin eta baita ere aniztasuna zabaltzearekin. Eta nola besartu behar dugun aniztasun hori. Genero indarkeria aipatzen da, intersekzionalitatea, eta hori dena islatzen da karta berri batean. Ikertzaile guztientzat. Orain, Europa horizonteari buruz hitz egingo dut. Helburua da politika nolabait gauzatzea finantzaketa politiketan. Aurrera egin dugu, desente, jadanik hainbat programa finantzatu ditugulako iraganean,
Gaur egun hauxe egin dugu. Hau da, 3 mailatan lan egin dugu. Gaur egun finantzaketa lortzeko Horizonte Europa programatik proiektu bakoitzak genero berdintasun plan bat izan behar du. Bai, ala bai, irizpide bada finantzaketa lortu ahal izateko. Gero, proiektu guztiek integratu egin behar dute genero dimentsioa bere edukia, bere ikerketan, eta egon behar du oreka egokia generoen artean. Eta badugu irizpide bat proposamenak hartzeko orduan. Eta gainera, 3 kategoria kontuan hartzen dugu, gizona, emakumea eta binarioa ez den generoa. Orain, hitz egingo dugu finantzaketa eskatzeko ze baldintzak bete behar diren. Organizazio guztiek adierazi behar dute, autoadierazpen bat egin behar dute. Hau da, ez dute beren plana pasatu behar, baina esan behar dute 4 irizpide hauek betetzen dituztela. Dokumentu publikoa izan behar du, lehenik eta behin, baita ere frogetan oinarritu behar du, datuak aurkeztu behar ditu, baita ere baliabide dedikatu batzuk izan behar ditu, eta finantzaketa ere eskaini behar du. Eta guk komendatzen ditugu 3 gaikako arlo, planarentzat, kontziliazioa bizitza profesionalaren eta pribatuaren artean, genero oreka egokia lidergoaren eta erabakiak hartzeko orduan, genero berdintasuna errekrutatzean eta karreraren aurrera bidean, generoaren dimensioa integratzea ikerketan, eta baita ere neurriak genero indarkeriari aurre egiteko. Alegintzen gara, organizazioi laguntzen uler dezaten zer esan nahi du horre danak eta nola ezar daiteke. Eta baita ere alegintzen gara monitorizatzen eta jarraipen bat egiten inpaktuari dagokionez. Eta jadanik bildu ditugu datuak, probak esaten digutenak, bai aldaketa bat gertatzen ari dela Europa osoan. Ez da nahikoa, baina gauzak aldatzen hasi dira. Baina gero egiaztatu behar dugu esaten duten hori benetan egiten dutela. Ez direla hitz hutsak, beraz egiaztapenak egiten ditugu urtero. Gainera, sari bat ezarri dugu organizazio aurreratuenentzat, beren berdintasun planak ezartzeko orduan lehenengo edizioa joan den urtean egin zen, eta bigarren deialdi bat egingo dugu eskariak jasotzeko, eta konkurso horretan sartu ahal izateko, oso laster egin ahal izango duzue. Orain oso azkar hitz egingo nahi dizuet genero dimentsioaren integrazioaz. Metodologiaren parte da. Metodologia hori ezarri beharko litzateke ikerketa ekintza guztietan Horizonte Europa programaren barruan. Hainbat tresna garatu ditugu, eskatzaileei ulertzen laguntzeko zer esan nahi duen honek. Hainbat tresna ditugu eskura. Gero kasuen azterketak, ere bai, nire diapositiba pasatuko dizuet, informazio asko biltzen dut eta oso denbora gutxi dut hau dena azaltzeko. Eta rankingaren irizpidea oso garrantzitsua da. Lehenik eta behin, frogatu egin behar duzu zure ikerketa gaia berritzailean dela eta gero dator genero irizpidea. Eta azkenik, dirua dugu horri guztiari laguntzeko. Lan programa espezifiko bat dugu, genero berdintasuna hobetzea eta ikerketa Europako espazioa hobetzea, eta horretarako hainbat proiektu ditugu martxan daudenak, bikaintasun zentro bat dugu. Ikertzen ari dena nola garatu daitezkeen genero berdintasun planak, zeintzuk diren ezarri beharreko neurriak, nola neur daitezke, zeintzuk diren emaitzak. Gainera beste proiektu bat dugu berrikuntzarekin zerikusia duena, generoa arloan arazoi erantzun ahal izateko, eta hau da nire azken diapositiba, eta hau azpimarratu nahi nuke. Hemen, oinarritzen ari gara, bereziki
STEM arloan. Hau da, nola injekta ditzakegu humanitateak STEM arloan. Proiektu horrek bazkide asko ditu, Stream It du izena, 2024an jarriko da martxan, hau da, datorren urtean hasiko da, eta jarriko da martxan. Berbadazuetako batzu, proiektuak aurkezten ari zarete, eta honekin bukatzen dut, besterik gabe gustatuko litzaidake esatea web horri bat dugula, konsulta dezakezuena, ikusteko zer ari den gertatzen, finantzaketa arloan, ze diru dagoen eskuragarri, eta eskerrik asko zuen arretagatik. The slides will be available for the people. Yes. Vamos a ir rápidamente a un siguiente. Azkar, urrengo maila batera pasatuko gara. Bai, ni naiz arazoak ematen ari naizena. Urrengora, beraz, Silvia Rueda aurkeztuko dizuet. Silvia Rueda Pascal. Informatika ingenieria da eta informatika ingenieritzan doktorea Valentziako Unibertsitatean. Gaur egun Zientzia eta Berrikuntzako Ministroaren kabineteko kide aholkularia da eta emakumeen eta zientziaren unitateko zuzendaria. 2022tik 23ra Valentziako Berrikuntza Unibertsitate Zientzia eta Gizarte Digitaleko Kontseilaritzako lurralde zuzendaria izan zen. Lagunduko diguzu mesedez urrengo maila ulertzen politika publikoei dagokienez. Zertaren entorren ni, pixka bat sakondu egin nahi nuen, praktikara eraman behar ditugun osagaietako bati buruz. Espainian praktikan jarri behar dugu, oraintxe anek aipatu digun hildo horretatik. Elementu bat daukagu ez bakarra, baina bai bakana, oso berezia, lege bakarra bai daukagu Europa osoan, zertarako eta neurri horiek guztiak, berdintasun neurri horiek guztiak martxan jartzeko, praktikara eramateko zientziaren lege berria, non artikulu batzuek zuzenean lagunduko diguten benetako berdintasuna lortzen. Hasteko emakume eta zientzia unitateari buruz hitz egin nahi dizuet. Hori zientzia eta berrikuntza ministerioen barruan dago eta bere helburua da diseinatzea, sustatzea, jarraipen bat egitea, planen, politiken eta neurrien inguruan. Berdintasuna helburu B. Ministerioaren barruan esan duan bezala, baina bai maila nazionalean edo estatu mailan eta nazioarte mailan. Zergatik? Nik esango nuke zergatietan sartu behar dugula. Zergatik ari gara saiatzen horretan, ez? Zergatik gatoz biltzar honetara hitz egitera eta esatera benetako genero berdintasuna behar dugula. Jakina arrazoiak askotarikoak dira. Hori lortzera eramaten gaituztenak. Hasteko, legeak hala ezartzen duelako. Une honetan, konstituzioak dio emakume eta gizon guztia berdina garela legearen aurrean, baina ez hori bakarrik. Zientziaren arloan, lege berri bat daukagu, zientziaren lege berri bat, non esaten zaigun nola txertatu genero dimensio hori. Bestalde, borondate bat ere badago, gobernuaren borondatea, zeinaren abera, genero politikak txertatu behar diren arlo guztietan. Populazioaren ehuneko 50%tik gorakoei eskubide horiek bermatu behar zaizkie. Zergatik? Besteak beste merezi dulako, jakina, baina ez horregatik bakarrik. Maria Angelesek hitz egin digu edo eman dizkigu datu batzuk, datu asko eman dizkigu, baina badago hor paradoxa bat, ze emakumeak hor gaudenean, zer gertatzen da
enpresek, negoziok, hobeto funtzionatzen dutela. Startupa baldin badaukagu eta emakume gidatzen baldin badute, startup horiek, zor gutxiago izaten dituzte, etekin gehiago. Hori, enpresa mota guztietan gertatzen da, azterlan asko daude horren inguruan. Beraz, hor ikusten dugu, hobekuntza ekonomikoa gertatzen direla, eta baita beste arlo batzuetan, enpresaren kudeaketari dagokionez, edo langilei dagokionez, emakumeak daudenean, gidaritzan, edo zuzendaritzan. Baita jasangarritasunaren ikuspegitik ere. Zergatik? Gure hezkuntzagatik, gure heziketagatik, zaintzen erakutsi digute, gero ikusi dugu zenolako bokazio dauzkagun, eta ez da garunaren atal zehaz badaukagulako horretara eman da. Ez, mende askoan zehar horretan ez gaituztelako, eta ez dugu hori modu ezkor edo negatibo batean ikusi behar. Ez, alderantziz, lortu behar dugu pertsona guztiek izatea gaitasun horiek. Eta zaintza erdian jar dezaten pertsona guztiek horrela lortuko baitugu gizarte jasangarriagoa, baita bidezkoagoa ere. Are gehiago bizi dugun garaiotan, ze emakumeek gatazka konpontzeko lanean dihardutenean, orduan bakeak gehiago irauten baitu. Beraz, horregatik guztiagatik behar dugu berdintasuna. Genero berdintasuna, besteak beste, ikerkuntza, gaitasuna eta berrikuntza arloetan. Berdintasuna lortu nahi badugu, zer da egin behar duguna? Horretaz hitz egin beharko dugu. Niri gustatzen zait esatea 4 bidetan lagun egin beharko dugula. Alde batetik, kontzientziazioa. Arazo bat daukagu, berdintasun efektiboaren bilaketa horretan esaten digute, bai, eskubidez berdina dauzkatute emakumeek, gustatuko litzaidake, baina hori ez da, hala. Bestalde, arrakalaz hitz egiten dugunean, zientzia eta teknologia arloetan, emakumeen presentziaren falta horren aurrean esaten zaigu, eta zer gertatzen da? Berdin zaio, ez da, emakumeek aukeratzen duzue, zer ikasi nahi duzuen, zergatik aldatu nahi duzuen hori, ez zaie zer gertatzen, ez jakina, berai ez zaie zer gertatzen, baina guk bizi dugun inguru horri, bai. Beraz, arazo bati irtenbide bate emateko, ezinbestekoa da jabetze arazori egon badagoela. Emakumeak ez dira parte hartzen ari arlo batzuetan, eta gizonak ez dira parte hartzen ari beste arlo batzuetan, eta hori arazo larri bat da, eta hori konpondu beharko dugu. Hurrengo urratsa zein da? Behin argi daukagunean arazo hori konpondu behar dugula? Emakumeak lanbide guztietara biltzea lortzea. Estatistiken arabera, gutxi gora bera, 150 emakume eta gizon eduki beharko genituzke ikasketa guztietan. Eta hori ez bada horrela, kanpo eraginen bat baldin badago. Eta konpondu beharko ditugu gauzak emakumeak arlo guztietara heldu daitezen. Ez bakarrik bildu ikasketa horietetara, baizik eta bertan geratu eta aurrera egin, baina baldintza berberetan. Ze ezagutza arlo guztietan gertatzen den zerbait da, naiz eta hasieran gu horregon, emakumeak horregon, gehiago kostatzen zaigula lidergo postuetara iristea. Eta gero azkenik integrazioa legoke, ezagutza hori gure interesekin lotzea, emakumeon interesekin lotzea, alegia. Berrikusi behar ditugu dauzkagun ezagutzak, zientzia, historia, osagai guztiak berrikusi beharko ditugu ziurtatzeko benetan emakume guztien ekarpenak hor daudela, ikusezin jarraitu gabe, baizik eta guk ditugun behar horiei erantzutea eta zientzia teknologia ez egitea soilik gizonen ikuspegitik beharrei dagokienez. Horretarako, ezinbestekoa da denok laguntza, gizonek eta emakumeok.
administrazioak, politikak egiten ditugunok, bueno, ardura handia daukagu, erantzukizuna handia daukagu. Gugandik sortu behar du politikak abian jartzea, zertarako berdintasun hori praktikan jartzeko. Baina, ikerkuntza zentruetatik eta ikertzaileen aldetik ez baldin bara jabetzen gure esku ere badagoela aldaketa hori egitea, ezingo dugu lan egin. Beraz, argi eduki beharko dugu aldaketa bat dela eta deno parte hartu beharko dugula aldaketa horretan. Ez da soilik gure erantzukizuna, baita gure aukera ere. Ez da konponezina den arazo bat, ez denon artean konpondu dezakegu. Administrazioaren azken atal horretan egin beharko genuke azken pausu hau aldaketa, eraldaketa hori. Hasteko pentsatu zen emakumei zerbait gertatzen zitzaigula, ez animatu egin behar gintuztela, bueno, hori guztia gaindituta dago. Orain, badakigu aldaketa egiturazkoa dela, lehen aipatu den bezala, eta ezagutzaren aldetik ere aldaketa bat gertatu beharko dela. Zientziaren lege berria sartzen da. Hemen, bertan Europako kontestua testuingurua estatura aplikatzen da, eta beste guztiaren gainetik, artikuluetan edo ataletan sartu gabe, genero berdintasunari dagokionez ezinbestekoa den zerbait eskaintzen digu. Berme juridiko bat. Ze askotan gertatu izan zaigu, entzun behar izatea, bueno, hori ezin da egin, konstituzioaren aurkakoa delako, ze aukera gehiago ematea emakumei, ez, aukera berberak izan behar dituzte. Tira, aukera efektibo berak eduki behar ditugu amaieran, ez gauza bera eman. Gauza bera emateak hori ez du berdintasuna ekarriko. Hori argi daukagu aniztasuna duten pertsonen kasuan, argi daukagu ezin diegula gauza bera eman, ez? Bizikleta bat ematen badiegu, ezingo dute erabili, ez da? Egokitutako bizikleta bat eman beharko diegu. Gauza bera eskaini behar digu legeak, ez? Berme juridiko bat. Ekintza positiboko lan bat egiteko. Eta besteak beste, oso harro egon behar dugu, ze kosta egiten zaigu ikustea zerbaitetan aurretik goazela aitortzea Espainiaren ikuspegitik, ez? Inpostorearen konplexu hori badaukagu herrialde moduan ere, baina tira, horretan ezberdinak gara. Ez da soilik araudi berezitu bat edukitzea. Ez, lege oso bat ere badaukagu non esaten den, berdintasun hori legeak ezartzen duela, ezinbestekoa dela, derrigorrezkoa dela, eta neurri guztiak aplikatzea derrigorrezkoa dela. Beraz, besterik gabe azpimarratuko ditut artikulu batzuk, ez? Espezifikoa direna, berezitua direnak lege berri horretan. Non integrazioaz hitz egiten den genero ikuspegitik sektore sistema osoan, zientzia eta teknologia ari gara. Hasteko, zeharkakotasunari heltzen zaio. Alegia, elementu osagai tresna guztiak integratu beharko ditu, baina neurri espezifikoak bereziak ere aplikatu beharko dira ikerkuntzan eta zientzian. Beti kontuan izan beharko dugu genero ikuspegia. Arlo guztietan egiten dugun guztian. Baina gainera, ekintza bereziak eta berezituak erabiliko dira berdintasun benetako horretara iristeko. Nola ikusten da hori legean? Derrigortasunean, presentzia orekatua egon beharko du, kontseiluetan, organoetan, eta hori egingarria aztenean pertsona bakarra daukagulako, adibidez, hor konpentsazio mekanismo bat abian jarriko da. Gero estrategiaren baitan, zenbait ekimen abian jarriko dira, hauek ere modu zeharkakoan
kontuan izan da genero ikuspegia ikerkuntza prozesu osoan aplikatu behar dela. Arazoetatik abiatuta, alegia ikertzaile talde bat martxan jartzen danean eta pentsatzen duen zertaz edo zeren gainean ikertuko dugu. Hor ere genero ikuspegia txertatu beharko da. Ze, hasiera horretatik egiten ez baldin badugu, orain arte bezala jarraituko dugu, gizonei begirako ikerkuntza egingo dugu. Eta horregatik emakumeen arazoak edo auziak ez dira berdintasunez tratatu izan orain arte. Bestalde, genero ikasketak ere sustatuko dira ikuspegi inklusibo eta kulturarteko batetik, beti zeharkakautasuna kontuan hartuko da, baita presentzia eta lidergoa lantzen dugunean, emakumei dagokienez, hautaketa prozesuetan esaten da baitaren neurri espezifikoak hartuko direla, genero joerak aipatzerakoan John eta Jennifer kasu hori ikusi dugu, eta gero ikerkuntza ikasketa guztietan, proiektu guztietan kontuan hartuko da. Proiektuak eskatzen ditugunean, jakina, Europakala ikasita, ala aginduta, genero kontuan izan beharko dugu. Bestalde, aukera berberak bermatu beharko dira pertsona guztientzat, oztoporik gabe, penalizaziorik gabe, matasunagatik edo zaintza kontuegatik, kontziliaziogatik, eta jakina genero indarkerianen ondorioz ere ez. Bestalde, ziurtatu beharko da, eta sustatu beharko da baita ere, eta kontuan hartuko da, ebaluazioak egiterakoan, neurketak egiterakoan, espezialistek egingo dituztela orientazio lanak. Bestalde, ezinbestekoa izango dira genero berdintasun planak edo jazarpen sexualaren aurreko protokoloak, eta bi kasuetan entitateek sektiko eragilek soilik ez dute hori egin beharko, ez jarraipen bat egin beharko da, dokumentu hori ez da tiradera batean geratuko, ez ziurtatu beharko da erainkorrak izaten ari direla. Berdintasunerako neurriak ditugu, programa berezituak sortzeko, adibide batzuk emango dizkigunak, emakumeen karrerak garatzeari dagokionez, ekintzailetzaz, eta marko legal hori ematen zaigu eta edozein ekimen positibo ere ikusten dira berdintasuna lortzeko bide horretan. Lan esparruak anitzak, seguruak, berdintzaileak, edozein bazterkeria albo batera utziko dutenak, edo zabatuko dutenak, eta neurriak hartu dituztenak intersekzionalitatea sustatzeko bidean beti ere, eta gero zenbait neurri kontuan hartzen dira, joeren aldetik eta bar, eta hor utziko dute, uste dute denboraz ondo goazela alde horretan. Lasterketa bat dago eta ez bakarrik ezberdintasunei dagokienez, baita azkenekoa Euskadira ekarriko gaitu. Kristina Oroarte Kimika Zientzietan doktorea da, unibertsitateko irakasle titularra eta Nekak Unibertsitateko katedradun egiztatua. 2020ko irailetik Eusko Jaurlaritzako Zientzia, Teknologia eta Berrikuntzako komisionatua da. Lehenago Euskal Herriko Unibertsitateko Gipuzkoako kampuseko kanpo-harremanetarako zuzendaria izan zen, eta EHUko enpresa berritzaileak eta oinarri teknologikoak sortzea sustatzeko, aholkatzeko eta laguntzeko programa bat kudeatu eta garetutu.
Bueno, entzuten da bai. Egun hon eta eskerrik asko kongreso honetara parte hartzera gonbidatzeagatik. Eustaten eta Eurostaten eskura dauden datu berrienen arabera, Euskadin ikertzaileen ehuneko 36,6 emakumeak dira. Estatuan 39,7 eta Europako batazbestekoa berriz 33,7. Eta alde hori ez da egoeraren arabekoa. Etengabe mantendu baita azkeneko urteetan. Zer egiten dugu Euskadin? En Euskadi, al igual que nos tomamos... Zientzia eta teknologia serio hartzen dugu, baina konpromiso bat daukagu berdintasunarekin, hor marko legal bat daukagu, 4,2015 legea daukagu, berdintasun legea da, aldaketa bat izan zuena 2022 urtean. Lege horren arabera, gobernuak, departamentu guztiak eta bestelako erakunde publikoek plan jakin batzuk izan behar dituztela, non neurri zehatzak jasoko diren berdintasuna eskuratzeko bidean. Barne eta kanpo funtzionamenduan, ebaluazio bat egongo dela, jarraipen bat ere bai, eta unibertsitatean ere badira bestelako neurriak. Lege horretatik abiatuta, politika guztietan estrategiak txertatzen dira. Zientziaren, teknologian eta berrikuntzaren arloan, hortxe lege bat daukagu, PCTI 2030 deitzen dioguna. PCTI horrek hiru transizio barne hartzen ditu, teknologiko digitala, energetiko klimatikoa eta sozial eta sanitarioa. Joera globalei jarraikiz. Horrela, Euskadi digitalago, berdeago eta barne hartzaileago, inklusiboago batera eramango gaituzte. Transizio horiek testuinguru estatikoari dagokionez, estrategia zabalago bat daukagu, garapen humano edo gizakiaren garapen jasangarriaren barruan. Alde batetikan, hazkunde jasangarria dagor eta besteak gizakion garapena ere bai. Politika guztietan, aurrekoetan ere bai, genero ikuspegia txertatzen da. Abia puntu ezberdinak kontuan hartzeko moduan. Euskadiko PCTI 2030 apustu bat da Eusko Jaurlaritzarena, herrialde ikuspegi batetik eta Europara begira, lerrokatuta dago Europako politika nagusiekin, programa markoarekin, Europa Digital programarekin, Itun Berde Europarra eta Next Generation programarekin. Hor sinergiak biltzen dira, maila ezberdinetan, sektore publikoarekin ere bai, ikerkuntza, garapen eta berrikuntza barne hartuta. Lehen aldetik, PCTIn, 5 gizarte erronka hartzen ditu. Energia eta klima aldaketa, osasuna, enplegua eta eraldaketa digitala. Eta denetan genero berdintasuna txertatzen da. 3 zutabe ditugu, bikaintasun zientifikoa, lidergo teknologiko eta industriala, eta 3. berrikuntza zabala. Eta hor gune nagusia talentuarena da. 3 horiek modu orekatuan lortu behar du planaren lerroak betetzea. Oinarri ezinbestekoa da beste 3 zutabeak garatzeko. Lehenbizikoan, lortu behar dugu talentua erakartzea eta mantentzea. Gaitasuna ere sustatu beharko da, arlo teknologikoan. Hor, zenbait lotura sendotuz ekonomiaren eta zientziaren artean. Gaitasun digitalak ere sustatu beharko dira. Eta berrikuntza sustatu beharko da pymeetan, baita berrikuntza publikoa ere
modu jasangarrian hasi ahal izateko. Bereziki kontuan izan beharko da genero ikuspegia berrikuntza arloetan. Erronka globaletaz ari gera, osasungintzaz eta klima aldaketaz. Eta STEAM gaitasunak ere sustatu beharko dira gazteen artean, kultura zientifikoa eta teknologikoaren divulgazioa ere sendotu beharko dugu. Planak 4 helburu operatibo ditu, 8 neurketa arlotan eta 18 adierazle ditu. Hor pantailan ikusten duzuen 4. Eta hor talentu zientifiko-teknologikoa sustatzeago berezik emakumeen artean. Eta hor kokatuko gara. Hemen ez gara eragile zientifiko-teknologikoez ari soilik, baita enpresari buruz ere. Ze hor ere talentu ikertzailea eta teknologikoa beharko du tokiko garatzeko eta teknologia propioa garatzeko. Emakumeen presentzia ikertzaileen artean hori handiagoa da azken urteotan, baina oraindik ere desberdintasunak ikusten ditugu ikertzaileen taldei dagokienez, baina hortik lidergo postuetara pasatzerakoan bereziki. Lehen esan dudan bezala, Euskadin 36,25 dira emakume ikertzaileak. Eta hori ez dagokio soilik une honi, historiako une honi. Ez, hemen ikerkuntza datu horietara iristeko, hezkuntzan ere proportzioak asko aldatu dira. 46koak izatera heldu dira goi mailako hezkuntzan. 2022 Ikerbasquek eskainitako datuen arabera, doktoretza tesiei dagokienez, emakumeen eta gizonen datuak antzekoak dira, pixka bat altuago emakumeen kasuan doktore berriei dagokienez. Hala ere, ikertzaileen artean, gauzak hobeto badoaz ere genero arrakalak ez du hobera egin. Genero ikuspegia ikasketetan ere txertatzen ari da eta horrek bidea ematen die emakumei politika jakin batzuk garatzea ekartzen duelako arlo zientifiko eta teknikoan. Eta kontuan izan da ze posizio egokia daukagun Europaren barruan, baina aurrera egin nahi horretan, gure plan horretan espresuki adierazten du ikertzaileen 40% emakume izan beharko dutela 2030erako, eta hori lotuta dago Horizonte Europako programarekin. Eta PCTiren datu horiek lortzeko, gobernuaren sail ezberdinen laguntza behar dugu, eta baita zenbait tresna ere ikerkuntza eta garapenerako balioko dutenak. Lehen esan dudan bezala, guztiek dauzkate beraien planak, baita zientzia, teknologia eta berrikuntza arloan ere, unibertsitateetan, ikerkuntza zentroetan, eta abar, horiek guztiek dauzkate behar dituzten berdintasun planak. PCTiko datu edo helburu horrei dagokienez, edo horrezaz gain, eta Europarekin lerrokatuta ezinbestekoa da berdintasunan bilatzea erabakiak hartzerakoan. Bai ikerkuntzan eta baita berrikuntzan ere, eta horretarako gobernu sailek gero eta gehiago txertatzen dute genero ikuspegia ebaluazio kontuetan, adibidez, arlo publikoan, baina baita arlo pribatuen egotzeko. Adibidez, proiektu buruen artean emakumeak txertatzea edo ebaluazioa komiteetan ere bai. Berdintasun klausulak ere txertatzen ari dira ikerkuntza programetan, kontuan hartzeko, gure ingurukoak zaintzeko edo amatasun bajatan hartzen ditugun denborak ere, edo tarteak ere.
STEAM Euskadi estrategiare hor dago, hezkuntza sailak sustatzen duena 2018tik ona, zertarako bokazio zientifiko teknologikoak sustatzeko nesken artean. Hoietan bai parte hartzea txikiagoa izan baita. Eta ekintza hoien artean daukagu STEAM sariak, topaketak, izenekoak, enpresak eta ikastetxeak elkarri lotutan lan egin dezaten. Bestalde, zientzian eta teknologian emakume euskaldunek egin duten ekarpenak ikastea. Horri esker hausnarketa lan bat egiteko gai izango bai gara. Eta hezkuntza sailak eta Ikerbasquek antolatuta ekimen honetan Ikerbasqueko estrategian ezartzen da 12 erronka daudela eta badela generoren berdintasuna eta zentzu horretan berdintasun plana Ikerbasquek antolatua urtero aitortza batzuk ematen zaizkie emakume ikertzaile helburua, emakumeak ikusgai egitea Euskadin, inspirazioa izan daitezen ikertzaile berrientzat. Eta gero gainera emakume ikertzaile eta teknologoen lehen bilkura egin genuen BRT-arekin batera. Ekimenaren helburua da emakume ikertzaileak sustatzea da, trukeak bultzatzea belaunaldien artean eta bide horri bat ezartzea etorkizunerako. Azkenik esan lan hauek danak lankidetzan egiten dira. Hori da garrantzitsuena kolaborazioa egitea erakunde guztien artean. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Gracias. Eskerrik asko. Orain elkarrezketa tarte bat irekiko dugu eta galderarik baldin baduzue gure kideek mikrofonoa helaraziko dizuete eta bitartean aprobetxatuz Kristina azken momentuan aipatu duzu lankidetza auzolanak duen garrantzia aurrera egiteko modu partekatuan, gustatuko litzaidake 60 galdera bat egitea. Hau da, koordinazioaren erronka hitz egitea kontutan hartuz, bai, beharra eta mandatua partekatuak direla. Harritu egiten gaitu 3 mailatan ikustea borondate bat dagoela politika publikoak lerrokatzeko. Nola egiten da hori ze modutan lortzen da koordinazio eskema eraginkor bat, lur bat, partekatu bat ezartzeko. Erantzukizun bakoitzaren barruan, noski, hori izango litzake galdera. Zein da erronka zuen iritziz koordinazioa bultzatzeko orduan? Eta zuen erakunde bakoitzak nola lagundu dezake horretan, nahi dezunen? You're comfortable with it. Sorry, I need to take that. My voice in my ears. I think what I briefly presented, so this new Nire aurkezpen laburrean ikusten dugu azpitalde berri bat dagoela gobernantza egitura honetan, Europar Batasunean azpitalde bat dugu beraz estatukide artean eta estatu elkartuen artean eta baita ere alderdi interesdunek lan egin dezakete hor trukatu nahi ditugu esperientziak. Eta koordinazioa hor gertatuko da tarea zehatzekin. Guk nahi duguna da estrategia batera iritsi. Oinarri Europar batera genero berdintasunaren arloan eta hori da gure helburua. Espainia oso kide aktiboa da. Eta noski hainbat lan egiten dira talde honen barruan eta uste dugu talde ezinbestekoa dela lana aurrera emateko. Gero azaldu ditudan programak eta proiektuak ere baditugu.
koordinazio hori bultzatzen dutenak. Beraz, maila politikoan lan egiten dugu, eta baita ere maila sakonagoan proiektuak finantzatuz Europa bidez, eta baita ere tresnak sortzen ari gara. Hori da gure lana. Nik uste dut arlo espainiarrak eta duen aniztasunak horri esker, oraindik ere lan gehiago egin behar dugu koordinatzeko orduan. Egia da asko lan egiten dugula, Europa mailan, ministeriotik, eta horrela koordinatu egiten gara, Pepinek esan duen bezala, grup taldean. Europako talde osoarekin koordinakatu egiten gara 5. ekintza egiteko, baina gainera Espainia barruan ekintza guztiak koordinatu egiten dira. Generoa ez dadin bakarrik arlo horretara mugatu, baizik eta aipatu den bezala zabaldu dadin modu zeharkakoan ministerio guztietan. Gero badugu beste koordinazio maila bat, hau da, komunitateen eginkizuna dugu, hau da, ikerketa taldeek ere badute independentzia maila handia Espainian. Eta ikerketa maila handiena egiten da enpresa mailan, gainera minoritarioagoa da. Beharrezkoa da haiei tresna egokiak ematea eta koordinatzea benetan ikerketa egiten duten zentroekin. Beraz, hor zaila da, ze posizio punitiboago bat zigortzailea har dezakezu, kontrolatzeko ea betetzen diren araudiak. Horretarako jarraipena egin behar dugu, baina gainera posizio askoz ere positibistagoa izan behar dugu, eraikitzaileagoa. Eta lerro horretan publikatuta atera zen errege dekretu bat, berdintasuna aitortzeko gehi B arloan, genero ikuspegian. Beraz, berdintasun politika bultzatu nahi da, erakundeetan. Hau da, erakundeak izan daitezela interesa izango dutenak. Hau da, inposatzen ez ibiltzeko, baizik eta kolaboratzen eta bultzatzen eta sustatzen genero ikuspegia barne har dezaten. Bai, nik uste dut alde batetik hitz egiten dugunean, ebaluazioaz eta jarraipenaz horrek esan nahi du, eragile, sail guztiek dituzte beren berdintasun planak. Baina jarraipena eta ebaluazio egiteak horrek esan nahi du jadanik koordinazio bat sortzen dela eta loturik gaudela. Baina gainera uste dut hainbat departamentutatik egiten diren politiketan baditugu estrategia batzuk eta hor bildu egiten dira ekintza horiek guztiak. Adibidez, unibertsitatez, euskal sistemaz, beste tresna batzuk, Pepinek komentatu duen bezala, haula, deialdi guztietan, jadanik badago atal bat berdintasunekoa mundu guztia implikatzen den. Nik uste dut horrek laguntzen digula batera lan egiten. Eta gero, egia da, gutxienez administrazioetan, unitateak egotea, edo pertsona bat, edo pertsona batzuk, jarraipen bat egingo dituena plan hauen inguruan. Beraz, horrek koordinazioa eskatzen du denon artean. Ez dakit esko parte hartu nahi duzuen, oso gaizki goaz denboraz, baina hurrengo maila kafearen ondoren ahotsa emango zaie zuzenean eta baita ere hitz egingo da lehen aipatu dituzuen eragile horiei inguruan. Nolabait oinarrizko printzipioak gauzatzen dituztenak lege eta estrategia eta erabotatik ateratzen diren arlo horietan guztietan. Zer gehiago egin dezakegu parte hartzea bultzatzeko, eragile guztien parte hartzea, enpresak, akademia, parte har dezaten printzipio inspiratzaile horietatik. Nola handitu daiteke koordinazio maila,
arintze maila hori izan baditeke hitza. Arautegiaren belaunalditik eta gero praktika belaunalditik sortzen diren eremu horietan. Bueno, dirua importantea da, beti du lehen hitza, diruak beraz organizazioi eskatzea, berdintasun plan bat izatea, finantzaketarik gabe, edo hobe esan da, ez badute plan hori, ez dutela jasoko Europako finantzaketa hori oso potentea da, baina ez balitz nahikoa, behar bada bai erabilditekela sistema hori. Pizgarriak eskaini, orientazio gisa, babes gisa, hau da, ideia definitiboa da, ereduak sortzea, norbaiteko Champions League bat. Eta oso aurreratua dauden organizazioekin, genero berdintasun arloan eta ideiak sortu behar duten horretan. Baina, bai, behartzeak komplikatua da. Baina ez baduzu egiten ez duzu finantzaketarik, eta hori baldintza egokia iruditzen zait. Denok dakigu nola funtzionatzen dugun, ez baduzu barne sartzen ez dizugu proiektu emango, bazkenean egiten dute. Eta horrek badu bere ondorioa. Beraz, eskakizun mota hau hasieran, ez dago oso argi, baina egin behar dudanez, garrantzitsuena da, egitura nolabait txertatzea, eta nik uste dut, bestea hain zuzen ere, honelako ekitaldiekin, oso garrantzitsua da ikustea zein izan diteken beharra, eta zientzia eta teknologia egitea, genero ikuspegiarekin da zientzia eta teknologia hobea egitea. Hau ez da bakarrik emakumeen arazoa, gizarte osoaren arazoa da. Eta emakumeak integratzea honetan, egiten da, hain zuzen ere, bermatzeko inpaktu sozial handiago izango dugula. Beraz, pedagogia paper eginkizun hau da prestatzea, jendea prestatzea garrantzitsua dela, ez da din bakarreko obligazioz egin, baizik eta konbentzituta gaudelako. Ez dut besterik erantzteko, egia esan ze oinarrizko hankak hezkuntza da neskekin eta mutilekin hasi behar dugu hasieratik, txikitatik. Eta gero komunikazioa eta sozializazioa, hau da, sinistu egin behar dugula eta denok norabide berean arraun egin behar dugula, hor dago gakoa. Bueno, galdera jadanik eginda dago, urrengo mairako, kafearen ondoren izango dena leire utziko dugu, eta hortik hasiko zarete, eskerrik asko, txalo bero bat, Iruroi, Han Pepin, Silvia Rueda eta Kristina Uriarteri beren parte hartzeagatik. Eskerrik asko mai honengatik. Laurden gutxitan hemen egongo gara tartetxo txiki batek hartuko dugu kafearentzat.